Eguzkia guregandik gertuen dagoen izarra da. Eguzkiaren inguruan dagoen planetak Merkurio, Artizarra, Lura, Marte, Jupiter, Saturno, Urano, Neptuno dira. Planetak. Eguzki sistemak ikasita lehen planeta Artizarra da, ez, Merkurio da, bigarren planeta Artizarra da, eta hirugarrena Lura da, eta bukatzeko azkena Marte da. Rotazioa zer da planetak bere buruei ematen dion bira. Merkurio eta Artizarrak 353 eguneko rotazioa dute. Lur planetak 24 ordu eta 37 minutuko rotazioa duke eta bukatzeko Marteko 23 orduko rotazioa duke. Planetak. Jupiter eguzki sistemako saren planeta da eta 79 satelite ditu. Jupiteren rotazio 9 ordu eta 55 minutu irauten du. Eta traslazioak 11 urte eta 314 ordu. Temperatura 1,21 gradu zero azpitik da. Urano zazpigarren planeta da. Uranoaren rotazioa 17 ordu eta 14 metrokoa da. Traslazioa 80 urtekoa da. Sateliteak 27 satelite ditu, Urano. Eta temperatura da 205,2 gradu zero satelite mota. Bi satelite mota nagusi daude, artifizialak eta naturalak. Satelite naturalak. Esan bezala, beste planeten inguruan bideo egiten dute sateliteak. Beraien ibilbidea ezin aldatu. Soilak dira, batzuk opakoak, besteak desbidatuak eta besteak baino handiagoak. Planeta satelite kopuru ezberdinak dituzte. Beraien elkarren indar gravitatorioaren arabera. Eguzki sisteman dagoen planeten satelite nagusiak hauetako batzuk dira. Lurarena Diargia da eta Jupiterrena Io, Ganymede, Europa eta Kalisto dira. Saturnorena Titan, Tetis, Dione, Rea, Japeto, Mimas eta Enceledo dira. Uranorena Miranda, Ariel, Umbriel, Titania eta Oberon. Eta azkenik Neptunorena Triton. 6 satelite artifizialak. 6 satelite mota ezberdin daude. Satelite, komunikazio sateliteak, komunikatzeko erabiltzen dira. Gura satelitea, armak dauzkate beste espazio gai bat suntsitzeko. Asteroideak. Asteroideak espazioan dauden gorputz solido eta forma irregularekoak dira. Hemendik ikusita izarrak dirudite. Asteroide berrikoa Marte eta Jupiter artean dago. Asteroide berrikoa Marte eta Jupiter artean daude. Milaka kilometro horiek osatzen duten. Ezaugarriak. Asteroide ezaugarriak dira heterogeneoak dira. Hau da, heterogeneoa da naturaren elementu ezberdinez osatuta daudela. Asteroideak eguzkin ingurutik daude bilaka. Gehienen orbitak Marte eta Jupiter artean daude. Eta gutxi batzuk eguzkitik Meteoritoa. Meteoritoa da kanpoko espazioan sortutako gorputz natural bat. Eta lurren kontraktaka egiten dut. Talkaren ondorioz ez dena suntsitu. Meteoro erortzen edanen sortatzen ditu narrik zu egiten duen. Meteorito batek 50 metroko diametroak edeke eta gerriko batzuk asteroidez formota eta asteroideiek beraien artean txokatzen dienen hortik ateratzen harri duen meteorito. Kometa. Zer dira? Kometak metanoarekin, amoniakoarekin, karbono dioxidoarekin eta hautsekin nahasitako izotzatiek osatzen duen kometaren lekua. Ezaugarriak. Eguzkiaren ordutik pasatzen direnean material solidozko osaturik daude eta isatz edo ardatz modukoak.
laurogei milioi kilometroko. Halley kometa epe laburreko kometa da, 75 eta lurretik 75 eta 76 urtez behin ikusi daiteke.